Hasieran esan bezala, gaur Joseba Sarroen handiaren eguna dugu, film kolektibo bat ekartzen digute, hemen ondoan ditugun bi, bi laguna lagun handi, bi, bi ekoizle esanen dugu, Lutxo Egia, Mikel Arredondo, Ongietorri, gure oroitzapenak. Estimatuta, eskerrik asko. Zer modu zaudete? Gaur estrenaldia? Ba, nik ez dut esango lasain nagoenik, eh? <laughs> <laughs> ez egia. Ba da, ba, bueno, azkenengo bi urte hauetako lan guztia eia eginda dagoela ikusi, baina gaur da benetako eguna, orduan urduri. Urduri, urduri. zaudete. Pozik, baina urduri. Ha, ah, urduri. Nago pixka bat, holan ardurakin, eh, eh, jende asko etorrikua, eh, mm, eguna, bueno, beterik eh, etorri zaigu, agendaz, eta Bez, baina behintzate, oainena orduri gero beste gauso gero ikusiko dugu gero da, tripan hor hasiko dira tximileta horiek dantzan hori da, hori da. <laughs> e, gure oreitzapenak e, entzuna e, bueno irakurria dugu matxitaren ideia izan zela nor da matxita nola etorri zen guzti hau bai ba matxita e, Angela Azkarraga aka bai. matxita e, abanan bertan bizian e, bueno bazarriren laguna da Matzitza larogeiko eta larogei eta amarreko amarkadan e, jardun zuen e, bai. talde askotako manajer izan zen. E, ba, aste, Robi, Toitz, e, Negu, Ruper, Sutagar, behaz e, gure kantagintzen izan da, behar bada, manajerrik e, importantena. Da, azpaldi, mm -hmm. bueno, joan zen bizitzen labanara, e, sarri esagutu zuen. Bai. Eta... Oain dela bi urte, kazik, E, ona etorri zan, bai. E, deitu zituen hainbat eh, zinegile, bilera bat antolatu zuen, eta esan ziren, bueno, proiektu bat aurkeztuko dizuet. ta proiektu hori, gaina izenta guzti etorri zen, guri hori izapenak. eta, bueno, da, e, zinera eramatea zarriren obra. Gauza da, e, zinemagileekin esan duzu jarri zela harremanetan, baina zuek non sartzen zarete proiektu honetan, noiz sartzen zarete? Ba, orain dela urte biko bilera horretan, eh matxitzak proposamen egin zuen lagun hoiek, ba, izan zuten bai, ideia ba, politia da, ba, eh? aurrera ateratzeko ideia da, proposamen interesantea, e, baina hortze gelditu izan. Claro, da gero hor ba, elkarreko musika arduraduna Angel, Angel Valdez, Valdez ba, Eta bai? Josu Martínez, uh -huh. hoe biak hurbildu egin zitzaizkigun, Harrika da horrekin, mai gainean utzi, eta esan betxu, hau da proposamen bat, ideia bat, baina behar dugu ekipo bat, talde bat, hau aurrera eramateko. Eta bueno, ba, guk hartu mm. gendun hori, ostras, ba, proiektu potolua da, oso interesantzia, erronka handi handi handia, handia, bada, berez, pantaian dira horren fikziozko luzemetrai bat eramaten den lehenengo aldia, eta eskeni nuen eskenuen ezetz genuen bueno pues aurrera eta... zuek hemen bi zaudete Lutxo eta Mikel baina Ibai Castro ere ekipo horretako hirugarren hanka izan dezagun badela ezta Bai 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 hiru gara adabaki koizpenak ba e, produktora sortu genuen gu hirurok Lehen aipatu dut Joseba Sarrenean jaren mundu literarioan oinarrituta dagoela. Hasieratik argi izan zenuten hau etzela omenaldi bat. Bai, aziran e, berak oso sogarbi e, ba, ze izaera zu, e, e, e proiektuak. hala uh -huh. e, ere, e, egi azken momentura arte pentsatu du, ui, hau, menaldi bat ez da. Berak hori uste Bentsat, zuen. Pelikula bai. ikusi arte, baina bai. ez aziratik bertatik oso garbi. De, bueno, hau da, e, ber, sarriren obra, batez ere poemak e, kantagintzara, ekarri izan dira, eun kanta baino gehiago indira zarrien poemekin, bai. Right. baina beak ikusten zuen, baina bitxu, e, jo, e, unibertso horrek e, oso sondo eman lezake zinean, eta bale, ba, igual az, aziraltunaren topeka eta hola right. igual, nual, bat e, kenduta, ez dago. Eta zuen, bueno, ba, ekar dezagun denok, edo, han zeudetenak, ekar dezagun e, unibertsori ikusentzunezkora hori, e, zine begiratu banarekin eta zabeaz, zentsu horretan proiektu zerioa zen. E, amabi zinema zine gile, baina zue gomendatzen duzu, eh, filma osorik ikustea, amabiak segidan, uh -huh. eta karo, bukaera arte, kredituetara arte, ez dakigu noren film laburra ikusten ari garen. Bai, e, aziratik plantamentu izan da luzemetrai bat egitea, ez? Uh -huh. Eta luze horren bitartez, Joseba Zarrenen diaren e, unibertso Literario hori bertara, izlatzea. Bai. Ordoan Orduan ezken ikusten, e, satika, bai, e, amabi korto bat abestean atzetik e, emititzea do e, proiektatzea, bai. ba, horreken nola bait, eta gaina izena, zuzendarien izena ipinita, esaten bueno, ba, E, hor zatitu satitu egiten bai. duzu, esatikatu egiten duzu e, lana. Ta horregatik erabaki genuen, ba bitxu, ba luzemetraia proiektatuko dugu, luzemetrai horrek Ba, Joseba, Sar, eh, Joseba lanak e, koherentzia emango dio, hor ikusiko da bere lana e, eta izenak agertzekotan amaieran, amaiera. kreditoetan. Bai. Amabi, ager, eh, amabi da gile, baina amabi horietatik iru eh, atzerritarrak. bai? Ne? Bai, bai e, alde batetik e, Carlos Quintela, Carlos Quintela da e, egile gazte bat, baya, gazte izan arren, e, iru largometraje ditu, azken aiaz, e, atea zauan, e, Naomi Kawasek produzitu zion eta mm -hmm. Japonen grabatu zian, zara, mm -hmm. bueno, zinegile gazte, baina importante bat, eta gaina e, Matzitza eta, eta Joseba ezagutzen, ezagutzen ditu beste alde batetik e, Eugene Green e, hau bueno, ustet ezaguna da las, e, hainbat e, film egin ditu hemen Euskal Herrian kokatuta eta Paristarra, estatu batetan jarrita e, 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 estatu batetan jaiotako Paristarra da, bera bere burua Paris tartsat hartzen du. Ongi. Eta azkenik e, Istanbulen jaiotako e, Istanbulen bizi den e, Ozkan Alper, e, bueno, Turkiarra honek eh, ere badu harremanen bat lagun baten bide zarrirekin, eta orduan, bueno, ba, asiati sartu ziren proiektuan. E, eh, ez da erreza izanen, Claro, beraien artean, ez zuten jakinen zer ari zen bat eta bestea egiten, suposatzen dut, edo bai, ba, zuen lana ere hor dago, koordinatzea pixka bat, bakoitzak, edo gaiak errepikatu ez daitezen, edo nola izan da guzti hori? Ez, eh... E, Egia esan, bueno, batzuk e, Euskal Herrikoak lagunak ezaguna dira, bai. orduan, eruen artean bai euki dute ba, nola fikbaka. Vale. Baina ez da izan kasu guztietan, eh? bakoitzak bere aziratik ere planteatuta zegoen moduan, bakoitzak askatasun guztiarekin gaia, e, poema, ipuina, e, novela zatia Nena aukeratu eta mm horren -hmm. e, ba, gainean euren sorkuntza lana eraiki. Bai, e, bai horrek ekarri dau, ba, gure aldetik koordinazio ba, beharra, ez da? Bai. Ba, gaiak ez daite itezen errepikatu, e, enfokea eta proposamenak ez izateko berdin antzerakoak. Bai. E, nola bait, uniberso zabal hori e, geratzeko izlatuta e, Beraz, gure lan izan da amabi hoiek koordinatzea, kaso batzuetan oso garbi euki dute aziratik abanik, ha, hau nahi dute egin eta aurrera, eta beste batzuek ba, salantzatan egon dira eta horre ere guk parte hartu dugu nola bait, hau ba, ba, aukera hau daude, ba, begiratu, astertu, ba, gurekin elkartu eta, bueno, ba, ia, ia proposamen bat e, irteten dan hemen ari gara zue biokien eta ibai ere esan dugu, baina aipatu duzu eh, batean ere elkar tartean egon dira, kastibeltza ere bai tartean egon da, elkarlana e, egin duzu azkenean, ezta? Bai, e, ko, e, proiektua haiatu <laughs> zenean, ean, zer? ezer, eta, eta, bueno, bilatu beharra zen ba, finantziazioa, mm -hmm. ba, babesliak eta Asira zideran, bai, egia da, eh, eta talkar egon ziren bilak, eh, Josu, batez ere Josu eta Angel. Baina, bueno, eh, eurek ikusi zuten eh, proiektua bultzatu beharrikua zala, eta orduan bilak sartu ziren, elkar eta gaztibeltza, Eta bere ala ere sartu zen, eh, eh, zenbat gara elkartea, Bilboko zenbat gara elkartea, bai, kafean eh, aurkeztu genien, eta gainea, eh, bueno, zalantzaikin gabe, uh, zarri, tauta, beste, egia da ja dokumentalak egin izan ditugu Euskara Jendea edo Arantzadirako dokumentalen bat eta beti zenbat ekin eta orduan eh haiek ere hasieraziratik hartu ziren. Eta bueno, gero bueno, erakunde publiko batzuen ere babes auki dugu, baina batez ere eh finantziazio pribatu horri ezker, eta babes horri esker egin ali izan dugu pelikula. Orain, e, Donostiako zinemaldean esan dugu gaur estrenatuko dela, baina gero areto komertzialetara okerrezpa ok naiz e, urrian, iparraldera e, lehenik eta ondoren hemen ego euskal herriko aretoetara, garrantzitsua da, zuek zenuten helburu hori betetzea garrantzitsua da ere areto komertzialetarako saltoa? Oso, oso garrantzitsua ez, azken finean guk e, zine egin dugu, pelikula bat sortu dugu bai. eta pelikula guztien e, ibilbide naturala da sinemetan e, egotea, ezta? Ta batetik e, festivaletan bai. eta sinemaldian egotea ja bada ba gauza polita, baina gero sinemetan, ez? Apur bat zabaltzeko, ba urte bi hauetan jende askorekin eta egindako lana, ba beste jende askok e, ikuste izan. Orduan, sinemetan bai, hori e, ba, urriaren sortzian e, iparraldeko zirkuitoa hasiko da, eta urriaren e, meretzian hegoaldeko hiriburuetan eta ja, herrietara zabalduko da. hori e, urrian izanen da, baina orain zinemaldian. Zerbait gehitu nahi zenuen, Lutxo? ikusi e, Bai, bai, e ori urriaren e, sozian e, iparraldean eta gainera iparraldean antolatu dituzte e, gaualdiak Aha. eta pues adibidez bueno bai urrien 8 berezi izango da Don garazin, zuzendari bat joango da 9 endaian beste zuzendari bat holan orduan e, aurkezpen horietan ere bai, e, zuzendarien presentzia bai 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 bai, bai. bakitze pues Mireia Gabilondo egongo dela, Oska Alegria egongo dela, bain buruz ez dakitenon eh Itziar Lemans eta Josu Bera bai, egia da, eta ordun izango dira toki batzuetan e, gaualdiak, esaten dute eurek, bai. e, aurkezpen banaekin eta elkarrizketa kolokio banaekin, bai. eta gero bai, gero ja hurriaren emeretzian egoaldeko hiriburutan, baina bueno, ja zineareto etan, eta bueno, e, aurkezpenik gabe. Bai. Eta, eta orain, zurrun bilionetan, donostiako zinemaldean, zer modu zabiltzate? Zoratuta. <laughs> Zoratuta. Zoratuta zabiltzate. Zoratuta, bai, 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 ze gania, suerte auki dugu, eta bai, Josu Martínezen e, jankoak estiparkatzen parkatzen bai. dokumentalean parte hartu izan dugu. Beraz, e, eh, bueno, ba, doara egun batzuk aurrera eta atzera, eta gaur, ba, estrenaldia, eta goizetik, goizetik, e, alkarrizketak, eta... Ez dakizu segunetan egunetan bizizareten eh. ere, ez da? Bueno, ordua, <laughs> eguna bai, osteguna, baina ordua, ez ez <laughs> Esan duzu, e, bueno, e, egin duzu, e, film luze hau, sarriren e, mundu literean joan oinarritutakoa, bigarren bat egiteko ere manen luke, <laughs> edo oraindik asimilatu beharra dugu lehenengo hau eta gero pausuz pausu eta bai. Ardezagun denbora asimilatzeko eta gero bigarren bat edo bueno, beste proiektu batzuk etorriko dira, adabaki ekoizpenak mm -hmm. moduan. Baina bueno, orain Bai, hori dute gaur dela momentua gozatzeko, pelikula ikusteko jende, lehen esan duten moduan, jende asko hartu du parte. Eta gainera oso modu voluntarioan eta kristona legina, jende askoren partetik, ez? Eta dien zut asko, ba igual, irurion lariun lagun urbildu indira eta parte hartu dute erretan. ez? Orduan, nik uste gaur eguna dela haiekin konpartitzeko eta haiekin disfrutatzeko. Proiektuak, Ba, bai, etorreko dira, zelan ez, baina, bueno, ea, astea. Baina, ez hori importantea dela, bai, behar bada e, filma aurre kontuz e, da, baina ikusute gogoz eta konpromesuz eta ekitez eta zine begiratuz ikusute handi izan dela, eta jogu oso eskertuta gaude alderretatik, eh? bai, zuzendari guztikin eta horre taldetan parte, parte hartu duten guztikin. Gauza hundiak egin daitezke ez da? Horrelako egoratan egonda ere, gauza handiak egin daitezke eta hoietako bat zuek egin duzu. Ba, izar eh? sarrik ere, bueno, ba lagundu du, ba nolabait rodajetan agertu da, agertu izan da eta bueno, pues eh, Ez no, dizuet eh? galdetu baino lehen aipatzu duzu horrela eh, azkar azkar ikusi duela. Ikusi arte eta zer dio? Bai, bai, bai. Eh. ez dakigu. E... Ez dakizu ez zer dion. Hirugarren, irugarren na Ibai. ibaik nah, Ibai nah, e, Bai, bai. zuen zerbait. Bai, bai. bai. <laughs> uztallan, uztallan, ikusi zuen e, Josebak eh pelikula eta posik gelditu zen. Nikuste bai. dut arnaz hartu zuela sakon du, puf, bada pelikula eta ez da nik azira batean niukan beldurra, ba a, modu biografiko batean planteatzearena eta ez Bera, da gartzen. Pozi, Pozik ba, da. Ba, ba, Pozik, si, gustatu zaio. Zuzendariak ere, zuzen, zinemagileak banan-banan eskertu dut eta zorion du ditu, Bai. Egia da, ez da? Bai, zorion bueno, da. Guri tokatzen zaiguna da, zuek zorion oraingo honetan. Zuek esan duzuen bezala, disfrutatu zuek eta zuekin batera lanean hor aritxu diren, e, tope aritxu diren guzti hoiekin. Disfrutatu, zorte hon eta zorionak. Ba, eskerri, ba, mira, mira, eskerri, asko. ba, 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 ba,